Arratsalde on ziortza. Bueno, eta eskerrik asko, arratsalde honetan, guaz batea izketaldi hau ekiteagatik, eta, zure ikuspegia gugaz konpartitzeagatik. Ikastetxeko ama zara, bai? Baina aurkeztu zuk zure burua mesedez. Bai. Ikastetxeko ume biren ama naz, Durangon bizi gara eta lan be Durangon egiten dut irakaslean nahi bai eta, hori. Zure semeak zein kurtsotan dauz? Badaukie 2 eta 5 urte, lehen hezkuntzan, aurre hezkuntzan dauz biak. Orduan, oin momentu honetan, bizi dugun egoera bere zenetan, zelan daroa zue etxean, zelan ikusten dozuz umeak? Etxean ondo nahiko lasai gauz, konstiente gara zelako egoera dagoen gure inguruen, baina egia da ez jakun ez toka etxean egotea solako ezer, momentuz ondo daroagu eta umeak kirola ezin dabe nahin bestein, baina eskolara posik datoz eta ondo. Bada garai arraroa, bereziki, hain ume txikientzat, ez? Zuek martxoko konfinamendua zelan bizi izan zenduen? Umeak zelan bizi izan eben? Hasieran uste dut danok nahiko ondo, ez dakit egoera barri bazan, azkenean diferentea zanez, eta umentzako bai, jostaiuekin jolasteko denpora pilo bat, eta gustora ez. Baina gero oporrak tokatzu zitzaigun, eta orduan denpora geneukan eurekaz egoteko, jolasteko, eta holan. Baina bueltatu ginenean, ja esain ondo, klaro, ja hasi ginen lanean, nik klaseak orain ematen dituen, nire senarra be lanean etxetik eta batzarrekin eta umeak gure inguruen egun guztien, zoramen bat izen zen. Baina orain egia da beste egoera batean gagozana, eta lan dabe, Durangon behintzat badirudi egoerak kezka sortzen dagoela, ez? Zean bizi duzue zuek kezka hori ama moduen, baita irakasle moduen. Zuertatu jaku, benetan bai gure eskolan jaku zelatu akabolan kasu askorik eta berriro dinotut, ezken niriz jate toka niri izen beren bat etxean geratzea kontatu diretu izateagaitik ez positibo izatearen. Gube ondo egon gara, ez haigu tokatu etxean geratzea, orduen nahiko normaltasun zegoan dugu. Egia da, gure inguruko niri toka eta lanien lankideren bat positibo izatea eta etxean geratu izen behar izatea eta ez da erosoa ez, eta batez be kontziliazioa gaitik eta ez da erreza izen, baina niri pertsonalki ez jata olakorik toka, osaken ni lasai. Eta guk kontingentzia plan bat ipini gendun martxan. Kurtsa hasieran guraso batzarrak egin dugu. Zein da zure iritzia, behar bada kontingentzia planean edo ikastetxetik bideatutakoa, zein ikusten duzu, zer uste duzu hobetu beharko donkela? Ni egon nintzen batzarrean, 2 urteko gelako batzarrean, eta saldu ziguten egoera nola izan behar zen, nola jarraitu behar genuen, ze bide jarraitu behar genuen, alik eta pertsona gitzien eskolan mugitzeko, eta saiatu gara betetzen. Orduen niri argi geratu diaten eta lasai egon nazalde horretatik. Uste dut zuen esko egon dana egin duzuela, eta ora saiatu gara danak behintzet egiten. Bakizu guraso bat, Jose Luis Quesada bebai, COVID taldean dagoala. Asmoa da gurasoen keskak bebai jasotzea COVID talde horretatik. Hau da, gurasoekin elkarlana. Gero eta garrantzi gehiago deko gurasoekin elkarlana. Zuk zer uste duzu arlo horretatik, bai gurasoen aldetik edo ikastetxeen aldetik bideatu beharko dunkela, hobetu edo indartu. Nik uste azken baten gu, igual gehiago geratzen garenok, igual patioan berbeetan, ez dakik gure aldetik egin beharko gendula gehiago. Nik uste eskolak arauak dituela, protokolo bat dauela eskolan, eta gure beharra hori jarraitza da. Benetan eguneroko zeretan aiztu egiten jakuzela, eta azten gara gure gauzetan, eta igual apur bat aiztu egiten dugu zorre gauza, baina azkenean gure responsabilitatea da bai, behintzet betetzea zuek daukozu esan eskolan dauzen arauak betetzea. Eta zuk ez bai gozu besterik gehitzeko, nik bai azkenengo galdera bat. Zer eskatuko zenioke ikastetxeari zure umeen
irakaslei edo arduradunei? Ai, ez dakit. A ber, ez dakit nik uste dute, suposatzea eta egongo zarela egiten zuen esku dagoen guztie, eta azken baten responsabilitatez jarraitzea eta ez dakit normal, ez dakit zer esan benetan, ez dakit zer esan. Nik uste dut egiten gabizela danok gure esku dagoena, orduen hortik kanpo ja ezin dugula kontrola hau, ez dakit. Bueno, eskerrik asko ziortza zintzotasunagatik, eta, animo, egoragaz, eta, aurrea ingo dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai.